Allez, usten dugu Bukarest, guai Bulgarira. Thierry, zer diozu? Bulgaria. Ara, hau genuen Bulgariako muga. Eta Beraz, Bulgariana, Katrina eta Daniel ikusiko ditugu. Bulgariko musikari tradizionalak, baina ez guk pentsatzen dugun bezala. Tradizioa baliatzen dute beste manera bat, ez? Goholenti haber nosi meleno lenche odvisokama planina otkaj duškana polena. bideoklip bat prestatzen ari gira. Bulgariako Donloslav herriko mendietan. Aski gora da hemen, ez dakit, baina zan behar gira 900 metrotan, nolako zait, zer diok Thierry? 1000 bat metrotan gira. Haizea bada, ez dakit nola moldatuko giren soinuarekin, baina antxatuko gira. Hemen ez duz ikusten, egibidean bada egia, egoiten giren egia. Soin? Etxuz. Golemti haber nosi meleno lenche odvisokana planina. Serenice sireni. Why the Basque word? We have to do it. Why? Oh, sorry. C'est vrai que tu ronflais. Eta ara, bideko ustegabeak. Behar zen olako bat, doekei? Ez ginoen deus ikukan orain arte. 7.000 kilometroz. Ara, oren bat galtzekoa. Yep. Hala, trikititri bukatzen ari da. Hor bidean gira, hemen ikidunen embolian etxean gira. Beraz, bideo tiki bat zueri mire esker erteko. Bidai biziki polita izan da, gauza ederrak ikusi ditugu, deskobritu ditugu gauza hainitz, eta hori dena zieri esker, beraz. Mire esker hainitz. Are, txuz! Mire esker eta ez ahantz, laster, dokumentala. Izan untxa! Libeto tristek pahati lileno lenche te besmena cho